Agifesera iritsi nintzen, periodikoan irakurri eta gero, talde berezi bat egin behar zutela depresioari buruz, eta telefonoz deitu nuen. Momentu horretan nengoen inkapazitate batekin, depresioa dela eta oso momentu ilun eta gogor batean nengoen. Ez nintzen izan oso konstiente aurren berrin, porque tristura handia azaltzen momentu askotan, baina tristura bezala definitzen nun. Lo que pasa que iritsi zen momentu bat, lo egiteko arazo handia nuzkan, jateko, hoietikan jaikitzeko, eta jo nintzen kabezerako medikoana, eta hor erabaki zuten depresio baten barruan nengoela. Agifesera iritsi nintzen orain dela 3 urte, baina depresioarekin hasi nintzen orain dela 10 urte. Hasi nintzen lan talde batean depresioari buruz eta eskaini zidaten apoio mutuko programa bat. Mikelek eramaten du, eta da programa bat frentean daukazuna ez da psikologo bat edo psikiatra bat, da persona bat, gaixotasun mental bat daukana eta bere bizimodelari aurre egiten diona. Orduan niretzako oso interesgarria izan zen. Laguntza taldea niretzat izan da, betaurreko ilunakin bizitzen gehan jendearentzako, edo niretzat behintzat izan da como una tabla de salvación, momentu askotan. Bilatu dut babesa, errespetua, beste batzutan isiltasuna, malkoak konpartitu ditugu, parrak, ispilu bezala egiten didate askotan ere taldikideak eta hori asko laguntzen dit. Laguntzen dit lan taldeak gehien bat itxaropena ez galtzen. Porque ikusi ditut, taldean egon direla pertsonak oso gaizki egon direnak eta gai izan du direnak pixka bat situazioari bueltatzeko. Ikasi daukaten autoestigma pixka bat jaisten. Naiz gaixo mentalak izan badauzkagula ere bai beste potentzial batzuk igual, ez? Taldeko pertsonak niretzako daukaten sensibilitate berezi bat, igual kaleko jendean ez detena bilatzen. Ikasi detena nire gaixotasunari buruz eta nola frenatu, nola bait ere dauzkagun kaida horiek normalian frenatzen detenean nahiko berandu izaten da. Eta orduan bai ikasi dut oso importantea dela laguntza eskatzea. Momentu batzutan izan da hemen, beste momentu batzutan izan da nire profesionalekin eta beste momentu batzutan izan da ospitalea joan. Ni depresioan sartu nintzen arazo personal batzugatikan eta horiek pixka bat bideratzen nahi diala sentitzen dut. Ni futuro ideal izango litzateke osasuna berriro nire etxea sartzea eta nire ilusiorik handiena izango litzateke lana berreskuratzea. Aspazen lan egiten, niretzako nire mutilak oso importanteak dira, asko ematen didate bizitzan eta neukan oso lan polita eta ilusio horrekin hau. Ea noiz lortzen duten hobeto egotea eta berriro hasteko gai zen.